Xabier Barinagarrementeria naiz, Leitzatik nator, gure proiektua zaindu Leitzaldea da, eta proiektu honek bilatzen duena da, guk aurkitu ditugun, gizartean aurkitu ditugun behar batzuk modu kolaboratibo eta komunitario baten asetzea. Eta behar horiek dira batez ere bakarrik bizi den jendea adinagatik edo bakardade nahi gabeko bakardadeagatik populazio hortan ematen den behar kopuru bat. Oso modu praktikoan enfokatu dugu eta behar horiek identifikatu ditugu janari beharra, hau da bazkariak, afariak, kozinatutako janaria, erosketak egiteko laguntza edo erosketak egitea, gero eta zailagoak diren kudeaketa administratiboak egiteko, DNI digitala ateratzeko edo zertifikatu digitala edo bestelako kudeaketak, edo etxean egin beharreko konponketa txikiak egiteko laguntza. Orduan, saiatu gara horren inguruan proiektu bat garatzen eta behar horiek modu partizipatibo batean asetzea. Hau da, ez izatea dena prezio baten truke, baizik eta lagundu dezaken jendeak, hau da izan diteke adineko jendea kozinatzeko gai ikusten ez duena bere burua, baina aldi berean konpra batzuk egiteko bai beste batentzat, edo etxean konponketa txiki batzuk egiteko oso esku ona duena. Orduan, saiatuko gara modu horretara asebetetzen behar horiek, eta horrela bete ezin denean hor saltzen da zerbitzuaren salneurria edo prezioa. Eta hola, irabazi asmorik ez izatean, saiatu edo zeinek aukera izatea zerbitzu horietara, zerbitzu horiek jaso ahal izateko. Eta proiektuak hasieratik Leitzako udalaren eta zerbitzu sozialeman komunitatearen laguntza izan du, gero enteratu ginen, jakin izan genuen Innova proiektua existitzen zela ez ginekin, eta animatu gintuzten aurkeztu genuen. Y además de lo que es el apoyo económico, evidente, pues lo que creemos que podemos obtener aquí es, por un lado, conexión con otros proyectos que pueden ser muy sinérgicos, muy compatibles y algunos que puedan servir también de experiencia previa, y luego en otros casos pues también ayuda concreta en necesidades que podamos tener como proyecto, como puede ser el de comunicación.